Iri Soto eta Mikel Urmareñez joko dute. Brebolari jarraitu musikariak agurtuko. Otoen ara honako darraldi dile, xaber eguna ekin digute ekin. Herriak dioen eman zia, herriak dituen ere euskararen zia, finkat dituen herrian sustraiak, datatu honetzareak, koreak, txaiak. Baina gure potz eta ristura, herriko lore esasi, amilegi ertzen lagatak ugaitza ezin ikusi. Adar gauzka estetikara, tasan beharrik maititu hain antzauri eta ara, ez bordea, segula egin bertzarik amildegira. Beti onda, sustraia periari lotu, eta eraundu, horrela, andoain daun sukaretak, bihotzetan zirik. Gure sentimuek, oiture, erraren nortasunak, endu du, belaunan belaunan. Etorkizuna du aurrea, zuaitza inberrektzeko arra bihota, ez detan kemena batzea. Tira, dagora alpatzea, aurrera ertea, gure lana orain. Xabierreunean ez zetik, egunero egitezagun horretan, abenduaren 3 ez dugu lain. Herriaren darraz, itxaitzearen gotasuna, urten, lehen, goraren joan gaindi, herriaren zinetik edan, bera darrak odandik mundak zabaltzeko.
inguruko dira. Gero gero berentzat.
Eskainan kontuzi eta horatu nahi dugu behin ahitxo egin duela bia jarraituko gula aldearekin, bai? Venga, bainera gotxo egiten. Eta maizeko taldi honen ereserkia bihurtu dugun Patxo eta Peo ikasako ereserkiarekin amaitu. Beraz, atezauki, mila esker guztioi eta gaur jarren etorkizunean euskaraz bizi.